dira juvenilen mailako finala jokatuko duten bi protagonistak. Gerriko Gorriz Kimetz Zapiko eta Urdinez Iker Kamiruaga. Aurrelariak dira biak eta pronostikoa ez dago hain argi, Carmelo Ariz Navarreta. Bai, alaxe da, ez? Biek borrukalariek, biek aurrelariek. Da, bai, Kamiruaga ja lauterdi barrukoa Bizkaikoa Kopa Dirure irabazita dauka aurten. Da, Zapiko, agi esan da, semifinala bikaina indauela aurreko astean, da, guri eskuz banaka bikainari dela, eta, partidua momentuz oso irekia, eta ikuskoa berre nola jungo da. Kimetz Zapikok Barturen Estrada eta aurreko txeak gainditu zituen aurreko kanporaketetan, eta Iker Kamiruagak Karregal, Saenz eta Martitegi. Hortxe duzue, Kimetz Zapiko Dimakoa, 17 urte, metro eta 74 zentimetro eta 75 kilo. Aurkaria Iker Kamiruaga. Gerriko eta elastiko Urdinez jokatuko duena. Irudietan Eki Ziarrusta 2012 urtean bake txapelketa berak irabazi zuen. Gaur irabazten lagundu nahi dio Kimetz Zapikori. Urte hortan gainera kriston buelta eman zuen partidu hartan. Horatzen naz Ilurretako frontoia izan zala. Eta Eraustarrek errez irabazten juzan, baina errez alde handiarekin, ez dakit gutxi gora nola, baina agian ez dakit 12 utz edo 14 utz olako bat, eta 18-16 edo 18-17 irabazi zuen, Ogortu zuen partidua, sake rematean, hasi zan asmatzen, eta Eraustarrek urduritu zen, eta txapela merezimenduz osoz irabazi zuen, eta gorkoan, botillero lanak ari da Dimako pelotariarekin. 22 izango da finala. Alaxe jokatu dute, txapelketan zehar eta finala de bai, jakina. Durangoko Ezkurdi pilotalekuan gaude. Estarruta jaialdiak antolatu dituzte bihar eta datorren asteartean. Bertako festak direla eta baina gaur jaialdia eskuzkoa da, amateur mailakoa. Partida polita ikusi dugu lehenago. Eta orain ere, hala ikusiko dugulakoan gaude, partido ona. Elkarri bosteko eman. Eta neurketa Kimetz Zapikoren sakearekin hasiko da. Sakatzen ohitu daude, errestoan ezain beste. Aukera izango du Kamiruagak. Eko botetsu ematen du Carmelo pelotak. Bai. Hor Kamiruagak agintzen hasi da, eta Zapiko hori pelota pasute beso albotik solta dau, eta txapagainan urteiako nahi baino zuen hobeto, ez? Eskapa dauna, eta, txapagainan normalen horrek bote gitxi ematen dabe, eta iezinezko kaltzatzen. Zapikoren bigarren sakea izango da. Beti gora jotakoa. Errematearen bila prestatu da. Ondo utzi du, baina iritsi eginda Kimetz. Gainetik pasa eta bigarrena. Zapikorentzat. Horrek saio luzea egin behar izan du Kamiruagak. Nahiko ondo heldu da, baina zoritzarrez, justo leku txarrena eman dio, ez? Zapikoren eskura jodio eta ez du lortu pelota hori zabaltzera alegintzen izan da, baina justo heldu da eta eskure bota dio eta bigarren pelota horretara ezin heldu. Zu, Carmelo, hemen Durangon askotan jokatutako altzara? Afizionatutan egundo bez. Orduen ez ginen hemen fronte honetan jolazten, ez da puntako partidu goten ziren, da
profesionaletan joatuta degote pare bat partidu, Durangoko festatan, da oroimen hona degoz, bueno, Julian Retegin kontra asko esto jogatu, baina hemen lortatu jatan partidua jokatzea Durangoko festa zien, da, bueno, Bizkaitarra izani, partidu hori jarri hostien, da oroipena hori degoz, bueno, hain pelotari bikainen kontra jokatzea, frontoi hontan aukin nuen aukera jokatzeko. Zer egin duten? Galdu gendu. Jokin errastitani, da Julian da Carlos Armendari zen aurka. Partidu horrein gendun, da markabioa bestua, baina Julianek azkenien irabaziozkun, da, bueno, partidua politxe izin zen, festako partidua, eta oroitzepen ona, Julianen kontra gitxitan joatu du, eta frontoi, bueno, joatutuko baten, frontoi hontan izan zen, ez? Da gero joatu gendun fronte honetan Euskadi-Valentziako partidu horiek. Egiten ziren olako lagun arteko partiduak, da Fernando Arretzaz joatu gendun hemen, da gero beste baten Ignacio Errandonarekin ere. Da Sarasol Álvaro, Valentziako txapeldunan kontra, da hemen rebote jartzen zen, da euren pelotakin joatzen gendun, pelota bizi-bizi horiekin, da bueno, normalien eskuz gitzitan jolazten gendun frontoi honetan, ez? Zertzen, frontoi naturala edo arraroa, berezia? Niretzako ez arraroa zan, ez? Bentsat horreimena neukan hori profesionalko partidu hortan nahiko arraroa zala, ez? Frontoi zabala, altuegia, atxelarek erreskentzekoa pelotea, eta, bueno, normalean, bueno, frontoi hauek beste molaita batzuntzako izaten diz, da hemen ohitura asko gonda zesta punta, sasoi baten partidu ikainagoten ziren, da bebai giroa handia hemen zestako partidutan, da nik uste horretako frontoi naturala zen. Esaten zabela zestako frontoia laburrenetakoa zala, baina, bueno, ikuskizun handiak eman dira frontoi hontan, da nik uste, aproposa gehiago erramentako frontoia dela eskuzko baino, ez? Sake tanto eginda berdin du neurketa Iker Kamiruagak, sake arroa eta luzea izan da. Eta ezin izan du ezkerrez Zapikok 9tik jaso. Ikusi du, bihurritzen ari zela ezker horma aldera, eta zaila izango zela irten bidea aurkitzea. Kamiruagaren sakea ez da inona izan. Eskubi zerraz. Erantzun dio atzetik, Zapikok. Goiko losen bila biak. Kimetz. Eskubi esartu du Ikerrek. Ezkerrez orain Kamiruagak. Zapiko. Dejada behera. Nokera hona zuen, baina ez du asmatu. Bai, ez du bota lane konfiantza askokin, ez? Oso lasai bota deu. Tensiño falta pizkat faltaiakon hori dejadarako. Da, bueno, txapapera juniago, ez? Ikusten da golpez da biok antzera da bizela, bat abeste ez da bela gintzen. Aurreko partiduan egusi dugu aldea zegoela, baina ingoan nik uste biok antzera da biz golpeka, eta, bueno, momentuz tanto honetan biek aritu diri hor bostetik bostera, pelota baztertu barik, eta nik uste gehien lortzen dagoena baztertzea, aukera izango du rematerako, eta oingoan bezala, Kamiruak lortu sake bikaina baztertzea, eta nik uste hormea horretako dago, ez? Trabaiteko eta bilatu beharko da bela gehiago esker horma hori, ez? Gero pelota aurrean eukiteko. Bizake on egin ditu Ikerrek eta bitanto lortu. Aurrelariak izaki, eragozpen gehiago hemen atzetik, errestoan atzelariek baino. Eta horri etekin ateratzen saiatu beharko dute biek ala biek. Zapiko aurreratu eginda, baina gero pauso batzuk atzera egin eta botez eramango du. Indartsu. Kamiruaga. Otamanoz Kimetz.
Ezin, ezkerrez Din Mostarrak. Aire sartzeko asmo askorik ez du erakutsi orain arte Kamiruagak. Dena botera ari da jokatzen. Bai, ondo baztertu doingoan. Hor beti arazo gehiago goten dioz, ez? Bake txapelketaren 30. edizioa amaitzear da. Lehen da biziko finala kadetetakoa izan da. Aimar Ibarlozak irabazi du. Eta bigarrena jokatzen ari diren bi hauetako batek. Kimetz Zapikok edo Iker Kamiruagak. Aukera Zapikorentzat. Ez du erabat gozatu. Kamiruagak bai, ondo atzeratu. Botera Zapiko. Ezkerrez Iker. Kimetz, txapa gainean. Ezkerra idez. Eraman. Ondo eraman du Zapikok. Kamiruaga. Ekagarria izango da tantoa Dimakoarentzat. Aurkaria preso zeukan Ezker Hormaren kontra, horregatik egin du dejada zabalean, baina ez zaio ondo atera. Ekatuta behar du Zapikok. Horren mandio Ezkerraz. Eskubiz orain. Tanto gorra, suerte egindakoa. Nengoan eskapada bere alde junda, eta Zapiko lan indebundo. Agintzen egon da Kamirua tanto osoan, baina Ezkerka da hor on bat eman dio albotik eta pasada bera agintzera. Baina, bai, tantu nekegarri izan da. Ondo prestatutako mutila ematen du. Kimetz Zapikok. Baina lan asko egitea egokitu zaio aurreko tantoetan. 6-2, langile Iker. Lanaren poderioz ari da tantoak aurrera ateratzen. Hori eta sakea. Sake ez bitanto lortu baitu orain arte Soperoztarrak. Ikerren sakea. Zapikok denbora izan du behar bezala jartzeko, baina ez du Ezkerrez behar bezala gozatu. Txapapera ateratzaio. Aurreko biak hau baino sake hobeak izan dira. Bai, da kolor urdine, polik edo hartzen partidua. Uste Kamiruaga berak gauzak ondo iten ari dela. Ikusten jako pelota gehiena gozatzen ari dela. Fresko dagoela, ikusten jako frontoien kantzan ondo ibiltzen dela. Da nahi eta partidu tantu batzu gorrak izan ikusten jako oso fresko, fin dago mutile eta ikusten diot behintzat pelota gehiago gozatzen, ez? Zapiko baino gehiago gozatzen, ez? Erantzun kaskarra, baina... Eskapada, baina, boterik ez da baina ia. Kamirua horbe ez dakitu da izan du kanpora jungo zala, ez? Ez da oso argi egon, baina azkenien barruan izan da, eta aukera berriro sakea eskutan okiteko. Eseri eginda Kimetz Zapiko. Suertean lehen Ikerrek izan baldin badu, orain Kimetzen aldekoa izan da. Hortxe ikusko duzu. Ez du bat ere ondo jo, kanpora zegoela pentsatu du berak. Ba, ez zerbait, gelditu inda hor, momentu baten gelditu inda hor Kamirua, eta gero berriro hasi da pelotan atzetik, baina ja berandu indako. Eseri eta bi pelotariak, lehen dabiziko etena hause. Patxi Ziskar, balista profesional izan dakoa da, Iker Kamiruagaren botileroa. Sopelan pala ez ezik, eskuzko aztegia martxan dagoela argi da. Gaurko abide
ikusi besterik ez dago. Eta gazteak pelotariei begira. Saskira jodu Imet Zapikok eta beste pelotaren bat ateratzeko asmoa duela ematen du. Aurkitzen baldin badu, Beñipen. Ez dute oraindik erabaki, zalantzaren bat badutela dirudi. Eman diote Kamiruagari proba egin dezan, eta horrekin txen jokatuko du, urrengo tantoa Beñipen. Limako aurrelariak 3 eta 7 atzetik da. Batetik 7 zuzen joan baita aurkaria. Tanto sortatxoa egiteko aukera orain berak izango du, sakea bere baitan duela. Sake ona. Gurutzatua, tanto. Lehen da bizikoa, Kimitzentzat. Ikerrek 3 egin ditu orain arte. Zapiko berriro. Lauerren kuadroan bote egin. Luze sakatu bai, baina baztertu gabe. Botearen zain gelditu da. Dimakoa. Sotamano. Kamiruagak. Pelota politia da, Hotza bederra dego. Ez dago asko ibiltzen, da Zapiko ez da bere galtzaile, baina ez da pelotia ondo sartzen eskuan, Eskuten jako eskumara, oin eskerrormara. Kamiroa gitxoak uste dute gozatzen ari dela. Hobeto sartzen pelota eskua, da oin bezala. Da horretik uste dut agintzen dagoela gitxoa, Naita aginta hori ez izan oso nabarmena, nik uste askartxo urtetan jako pelotia eskutik, eta oingoan be horretik egin du tantoa. Pelota aldatu egin du. Kamiruagak, baina nik uste bere gustoko ere izango zela. Aurreko tantoe... Polita esan, pelota hori. Aberagaz jarrituko dugu, ez? Ez, aldatu dugu. Basakerako eta pelota polita esan. Ikusten zegoen esan bizia, baina azpitik ibilteko modukoa. Kamiruaga. Sakea erdira. Eskubiz jaso, Zapikok. Lastertu Ikerri. Aukera Zapikorentzat. Gozatu. Sotamano Ikerrek bai. Ona bolea. Bai, txapainan ondo jarri dut, eta horri zine esan da berantzunek eman, Kamiruak. Eta kontrarioaren pelotarekin segitzeko asmoa du. Kimetz, bai, Zapiko. Bost eta 8. Estabil konfiantza handiz. Eta probatu beharra dauka. Eraman Kamiruagak. Ondo bastartute gainera. Aukera Ikerrentzat. Zapiko.
Zabaletik Kimetz. Iker. Ez dauka bat ere presarik. Sopelako mutilak. Ona, orain ezkertzearra, aukerakoa gelditu zaio Zabalean. Kamiruagari, tanto izango da. Bai, kanpora da. 9-5. Lasaiago, zentratuago jokatzen ari da Iker Kamiruaga. Hor jokaldi egiten hasi da. Errez heldu da, baina joteko moduko pelota bezin da. Dejada be harra urteiako eta horre salduin da. Alde handia, ez da, markagailuan daukatena. Kimetz zuzentzen hasiko balitz, arriskuan jarriko luke zalantzarik gabe emaitza, baina momentuz partiduan sartu gabe balego bezala. Ba, hori da, ikusten da sartu hau dauela, ez da pelotari galtzaia, beraz ikusten da nahiko regularra dela, langila, eta ez da ikusten olako partidu eskasik egiteko moduko pelotari denik, eta gauzak ondo inezkero, jarraitu eitzen ezkero, aukera deko ze aurrera egiteko, oingoan Zapiko kondo aginduin dut, eta, bueno, oingoan, pelota berberakin jarraitzen demen ere, edo... Horain arte jokatutako tantori txukunena, behar bada hauxe izango da. Kimetzek. Eta berarekin segitzeko asmoa du. 6-9. Berdinketa bakarra, bigarren zenbakian izan dugu. Geroztik aurretik dabil Iker Kamiruaga. Sake ona. Erresto ere bai. Zapiko gerdian utzi dio Kamiruagari. Aireko jokorik ez gara ikusten ari, Carmelo. Ez, bata besteari bez dabi agintzen, asko eta orduan hor da izbiek lauterdi bosgarren kuadro hortan pelotean, untxe gehitxo jodu Zapikok. Aginten nabarmeni pestau gero tanto amaitzeko, zula hondiri pestabi zabaltzen. Momentuz, gero igual nekearen poderioz, agian bai, baina momentuz hor da bizbiok leku berberan, da momentuz dana botera bai, untxe. Jokaldi egiten hasi eta ondo bukatu du, txapa gainean deja da egin da Kimetzek, 7-9. Iker Kamiruaga abiatu da, bigarren bote egin baino lehen iritsi, baina ezin izan du eskua ondo sartu, eta atzpuntoekin ikutu ondoren lurrera erori zaio. 20 minutu oraintxe, juvenilen finala jokoan jarri dutenetik, 7-9. Zapiko den sakea, ezin Ikerrek eraman gaizki jarri baita. Bueno, da gertura datu zaio ja. Ukin duen alde hori, politxa esan da, oine kantu bire jarri zaio Zapikok eta momentuz partidu dagoela ikusten da. Bi tanto Kimetzek sakez, 3 Ikerrek. Berdintzeko aukera orain, Limako mutilarentzat. Erdira atera du. Eskubiz aurrean harrapatuko du. Orain bai gozatu. Pelota zaila jaso du ezkerrez Kamiruagak. Sotaman orain.
Zapiko. Aukerakoa Kimetzentzat, ez du berak nahi bezain ondo gozatu, baina tanto. Bai, ez da bezolan pelotakada bikainik ematen, ez da bezolan lautik bostera, bost kuadrortatik atatzen, baina, bueno, ari direz pelota tantu bakoitzean pelotaka nikotxo ematen da. Ba, bueno, Kimetz poliki ja partiduan sartzean. Gustura bestau, ikusten da berekinutan ez da bela asko gozatzen, baina, bueno, bintzat lortu du partidua parekatzea, eta, bueno, emetik aurrera zelan doien asunta. Pentsatuko du, ondo naiz jokatzen ari eta berdintzea lortu dut, beraz, ondo jokatu ezkero, irabazteko aukera badaukat. Bai, hori da, ez, baina arte baino txut, ez dabil ondo asko gozatzen pelotea, baina, bueno, hor dau, eta batez beda, bueno, partidu parekatu da, beha. Aire sartuko da Kimetz. Iker. Gaizke egin dago deja da. Bai, oso gaizke, bai. Nik uste ontxe prisa lartxu sartu jako la Kamiruaga, nahiko tranquila gonda orain arte. Partiduaran nahiko ondo eraman izan du, baina oin urduritu dala, gara askar. Horrezteu lortu olako pelotaka da bikain bat aurrean tanto eitzeko, eta segiduen ikusi da nola junden da aurkaria lau kuadro barruen egonda, ez da erreza txapainan botatzea eta junjako txapapera. Bost tanto egin ditu bata besteren atzetik Kimetz, Zapikok eta Irauli egin du markagailua. Zazpi eta bi galtzen ari zen, 9 eta 5, eta orain 10 eta 9 irabazten ari da. Ezkerrez Kamiruagak eraman. Frontisetik asko atera zaio eta... Lanetik paseako bai. Aukera orain Ikerrentzat, txapagainan gelditu zaio. Zapiko, Iker. Tanto nahasia. Barrura egin du pilotak. Beste aukera bat izango du Zapikok. Huts, Amarna. Bai, hau frontoi osoko bari lauterdi barruko partid tantua zirudian, bisek horre lauen barruen jokatzen alde batetik abestera. Da, bueno, urbe estraketzin dabe tantoa, baina, bueno, urrukatzen ari dira, ikusten diez biek jotzaien petoak ez diezela, eta orduan horre Zapikon aurkularia azarre jarri da horre bota duen pelota horrekin. Jakini, bueno, nik uste hori baino gehiago itxeko kapaz dela, eta momentuz bastau lortu ez, bere joku atatzea, eta nik uste Kamiruaga pestabela bere joku atara. Ez bisek nik uste bere maiatik beratxo da bizela, eta, bueno, lanean da biz, baina ez da biz bisek guztu da kantzan. Hirugarren berdinketa markagailuan. Orain sakea Iker Kamiruagak izango du bere baitan, eta nahi duen pelota ateratzeko aukera ere bai. Kamiruaga birritan saiatu da, Kamiruaga ez, Zapiko sake errematean, azkeneko honetan pelota uste baino gora etorri zaio, bere burua saldu egin du gero, eta agian aurrerago berriro sartzera animatzeko kaltegarria izango zen, tanto horretan gertatutakoa. Bi pelotariak kantxan dira, ez dute materiala aldatuko, lehengo pelotarekin jokatuko du Ikerrek aspalditxo, biak pelota bakarrarekin ari dira. Bai, hori be normal, ez da izate normala, askotan askuz banaga beti pentsa eta aurkarien pelota guztuko ez da nataten da, eta, bueno, oingoz behintzat, biek da biz aspaldiko tantuetan pelota batekin jolazen. Urrengo tantoa egiten duena, iritsiko da lehen da bizi bider dira. Zapiko geraman, aurre geldituko zaio, dejadakin iritsi egingo da Zapiko, gainetik pasak nahi du.
Eskubizorain bipareta botako du, efektu hartu du, baina gero jokaldi egiten hasi eta potea kanpoan egin du Ikerren jokaldiak. Bai, eskapa horretara, sake vuelta horretaran ez da bera espero duen baino gehiago, gitxi hau hor golpe hartu du Gamiruak edo, min hartu du behintzat, hor zabalean. Txanda gelditu da, zutitu ezinik. Erramen eskunban beda horrek kontrakantzan hemen azkenerakoan dauz horrek egurrok zestapuntako sarea lotzeko. Igual horren kontra tarraskungo zan, da igual horren egurren kontra joko zeuen, da bentsat, bueno, bai hori mina hundi hartu dagoela. Patxi Ziskar, erarekin dagoena. Sopelako eskolako pilotaria da Iker Kamiruaga. Bai, hor tarraskungo zan lurretik eta baino zutorre amaieran, kontrakantzan amaieran egurrek egoten diez lotzeko zestapuntako sarea bakatzen danean, da segurazki belaunarekin joko zuen horren kontra, eta bueno, mina hartu deu, nik usko beto. Hor txez, hor joten dugu egurren kontra. Normalan hor zuzen egoten da ia aulkia arte ez, da hor ikusia nola jo deuen belaunaz horren egur berde horien kontra ez. Bueno, bai hori hobetutxu dauela eta ber ez dauen baldintzatzen partidua ez, golpi horrek. Erdiak egin ditu Kimetz Zapikok, 11 eta 10. Jokatzeko moduan dagoela ematen du Kamiruagak. Sake laburragoa. Ezkerrez jaso, bote handia egingo dio Zapikori. Eta hori egin da orain irristatuta, baina ez dauka zer ikusirik lehengo kolpearekin. Ez oin Zapiko gor alboz pelotakada bikaina eman didein bai ikusi da gozatu dauela, da nik uste normalen olako pelotakada ematen dagoela. Hor ikusi da ja nola pelotaka luzeago izan dela, eta hau izan da bai, eskuz banakako pelotakada hon bat, onaia 8. bederatzikoa dut arte, ez? Bitanto aurretik Kimetz. Sake luzea, aurrean zain gelditu da, baina ez da iritsi pilota. 13. sakez egin baitu Kimetz Zapikok. Aurreko kanporaketetan, Dimakoak Barturen Estrada eta Aurrekotxea kanporatu zituen, eta bereziki aipagarria, final aurrekoetako emaitza egurtu egin zuen gainera Aurrekotxea favoritoa. Bai, Aurrekotxea umetatik, eskuz banaga eta pelotari, erakutsi du pelotari ona dela, eta, bai, semifinale uste dut Zapiko partidu itxelein dagoela, bikaina, da horregaiti, emaitza hori, ez? Partidu hona joatu zuen, da eskuz banak ikusten da ondo dabilak antzan, da horregatik partidu hori eroso irabazi zuela, eta gainera gorkoan finalean, oingoan be, aurretik dabil, ez? Horrentxe ikusiko dugu jokaldia. Epaileak oso berandu jaso du. Bai, justo, Kimetzek eskatu dagoenean, ez? Ordura arte ez dugu esku altzatu, eta Kimetzek eskatu dagoenean, orduen altzatu du epaileak eskua. Lau tanto jarraian egin ditu Zapikok. Bote handia. Sake arroa tanto. Boskarrena du sakez. Aurreneko sakeak eskaxamarrak izan dira, baina ari da poliki gutxienez atzeratzen eta baztertzen. Indarra handirik eman gabe. Baina arrestatzailearen lana zailduz. Bederatzi eta 4 aurretik ibili da Iker, eta orain 15 eta 10 galtzen ari da. 11 eta 4 partziala. Aukerako pelota Zapikorentzat zabaltzeko. Aztertuko da.
Ez honu, ez. Bera. Azkarrek egin ere, pelota tranquila esan, pausutxu behar gehiago emateko, eta azpitik berriro atzera emateko, eta ikusten da, bueno, horrelari edizela, eta azkarrek edo edizela tanto egitera, ez. Tanto egin duela probestuko du Iker Kamiruagak esertzeko. Kolpe handi xamar bat hartu berria du. Eta horiek danak arintzeko. Eseri eginda Botileroaren esanak entzunez. Patxi Ziskar. Ziskar bigarrena. Berak eta anaiak alaz jokatu zuten Deportiboan garai batean. Zaharrena utzita dago. Baina Patxik segitzen du oraindik baramotzean eta torneoak antolatzen gainera. Bere esperientzia guztia, eskarmentua, bere mutilari helarazten, jakinarazten saiatuko da. Pelota aldatzeko asmoa dutela ematen du. Normala izango zen, ez? Aldatzea ia beste pelotan batekin, sake eukinde, lortzen ditu tanto batzuk, eta behintzat partidua parekatzea, da oin azken txanda da, eta Zapiko gertu dugu 18. tantu hori, eta oingoan eitekotan Kamiruak gotxin barko dugu. Erabaki dute, ze pelotarekin jokatuko duten, Inaxio Errandonia hortxe da, Enrique Agirre Beitiarekin batera. Bai. Eta sakearekin zer egiten duen Ikerrek. Zaldibarko torneoa antolatu edu Enrikek. Urten mordotan gainera. Eta urten ere izenak buruan izango dituzte eta aurki hasiko dira ostegunero urte zaharrean amaituko den txapelketa jokatzen. Hasita omen daude. Kamiruaga. Arrestoa ez da ona izan, baina asko baiztatuko zela ikusten zen. Ikusten zen, bai. Zabalera horre pelotak askoz behio saldu barko zalendik, azkenien horre botea betiten zabalerunt. Da, bai, horre Kamiruagak, imetzeko suerte izan deu. Eman dio, da txapainera junda askar peloti eta pelota gatzak izaten diz horrek. Partiduko lehen da biziko pelota Zapiko katera du, baina aldatu egin du Kamiruagak berak tanto egin duenean, eta horixe da hain zuzen ere bere aurkariak iaia askiratek erabili duen pilota. Orain Kamiruagak aldatu egin du pilota eta berandu junda. Berandu egi, pelota ia hanketan okin deu. Ikusten zan gainera. Ez dagoela arrotu peloti Kamiruak eta jeusiko zala, frontiza jota gero. Berandu ebili da hor. Hor ja pisu asko hartzen du peloti. Apurbe trakez da bil, partidu ez da holan punta-puntakoa eta ez da holan bete-bete, baina final bada eta aberango bigarren zati hau hobeto txuiten badabiz. Durangoko Ezkurdi Jaialai pilotalekoan gaude, bake txapelketako finalak ikusten. Juvenil mailakoa erditik aurrera doa, 12 eta 16, sakea Kamiruagak errestoan Zapiko. Arrestoko askarra eta tantoa urdinan entzat. Alazera, ez tabiz gozatzen, lehenengo tatila. Lehenengo Zapiko gero Kamiruagak oin bizep askori ipez da, oin bezakea lehen txapainera junjakoz, oingoan txapapera, baina holan pelotarak gozatutakoak itxi gondiz momentu.
Kamiruaga, 13-16. Sotamano, huts, Zapikok. Bai, bau pelota, Kamiruaga atatako pelota da, lehen Kimetzek atatakoa. Lehen guztiakun pelota izan da, eta oin Kamiruaga dabil perrolta horrekin, da, bueno, ikusten da, zaki degona pelota honekin, pelota egokia diez pelotan eiteko, baina hau beste toketxu edeko, eta aurretik ibilteko askoz bogeagoa. Amalau eta 16. Bi tantoren aldea baino ez, markagailuan. Sake Aikerrek. Kimetzek oso aurrean utzi du. Txokoan iritsi da Kimetz. Denbora izango du atzeratzeko. Biker. Txapa perao ere. Bai, urduritzen hasi da gainera, baita bera eta bai laguntzaileare. Bizek urduritzen ari direz, ja ikusita emaitzan araberaz bakarri baizik eta ez da bezala pelota gozatzen, ez? Pelota asko galtzean, pelota gutxi ondo sartzean eskutan. Da, bueno, hori azkenien da gehien urduritzen dutzun, ez? Ikustea ez duzula probetxua daten zure pelotak adai, ez? Bueno, meintzat emozioa badeko partiduaz, egin hortze dabiz. Alde asko bari. Berdintzeko aukera izango du Sopelako mutilak. Oino beto. Kamiruaga. Zapiko. Atzera pauso bat, Sontabanoarekin konfiantza galdu duela ematen du. Azkarrez, ondo orain, Kimetz. Bildu, eskubiz, Zabaletik, Ikerrek. Atzera. Txokoan utzi, baina txapara. Ez dira asmatzen ari. Ez, hau tantuan pelotuan biek egoki bildiez, nahiko txukun. Pitxe gozatu da begeiza, baina horrazke momentuen Kamiruaga tanto amaitzerakoan txapara, ez? Pelota aldatu egin dute. Eta ez dakit ez ote doan esertzera bai. Eki ziarrusta. Esplikazioak ematen ari zaio bere mutilari. Esuak zabalduta. Tantoan zehar erdi aulkien puntan dauta laguntzen bezala, ez? Urduri dau ikusten ez ikusita, dana beharko dala gorkoan partidu atateko, ez? 40 minutu oraintxe bete dira. Azken txampan sartuta gaude, baina ez dago argi. Nork irabaziko duen 30. bake txapelketa. Zapikok edo Kamiruagak. Hiru berdinketa izan ditugu, 2, 9 eta 10. 16. harrapatzeko aukera izan du Kamiruagak, baina dejada txapara joan zaio eta sakea Zapikok berreskuratu du. Lehen da biziko irabazlea, bake txapelketa honetan, Jon Bazeta izan zen 1986an. Beste 3 txapelketa irabazi zituen Jonek berak, 87an, 88an eta 90an. Tartean Lejardik irabazi zuen, Manuk bat. Gero Agirre, Karrete, Zeharra, Berasaluze, Guskitza, Milikua, Zabala, Leitza, Urberuaga, Mendiguren, Arrieta, Apraiz, Iza, Uriarte, Ibai Zabala, Urtikotxeak 2 aldiz, Perez, Ezkurdia, Arratibel, Elezkano bigarrena, Ziarrusta, Etxebarria eta Urizar. Hoiek juvenil mailari dagokionez.
Ekin diote neurketari. Ez da bat ere ona izan Zapikoren sakea. Ondo orain eskubiz pelota baztertuz Kamiruaga. Tanto mamitu nahian. Ondo, Kamiruaga goin. Zarrustak ere bikain. Bai, oizo zergitzu da bisek ematen ja. Gehiegi txapara. Bai. Altura larri frontizean eman dio eta asko baitik ez da izan, baina oin errematea be falta, ez? Hori da askotan, partiduek hain diztiraz izatea gertatzen, gauza horiek gertatzen diz, ez? Bukatzerakoan normalien bukatzen da tanto egiteko eta gaurkoan aldiz, harriratzen da biena, azkenien lortzen du tanto aurkarian zago izatea, ez da, hor bete itxusitu iten du partidua. Zapikoren sakea. Hau bai luzatu du. Airera doa. Eta guz berriro. Frontoia igual ez da ezagutuko edo bintzat, pentseko dugu gehiago bilten dela, baina hemen ikusten da goiti begatozen pelotak, ja lehenengoetatik ikusi da, segidan doia pelotie bera, da horre askoz behorre egon bida, edo bestela botera joan bizala. Frontoi guztiek ez da frontiz berbera izaten, da oingoan ezagutipiko zan, da haue behintzat ez da konturatu hemen, baina bera askarriten dagoela. Iruzpalau aldiz, joan da sake errematera. Eta tanto bat bera ere ez du lortu, baina hori bakarrik ez. Tantoak galdu ere egin ditu, hau eta aurrekoa esaterako. Kamiruagaren sakea. Zapikok eskubiz eraman du. Ezkerre zabaldu Ikerrek, Kimetz. Zapiko. Kamiruagak ezker pareta bilatu nahi zuen, ez da aurkitu. Orain bai eskubiz ondo atzeratu duela. Pelotaka oso ona. Eman dioengoan, baztertu aireak entzeko, eta barriro ere hasi da pilota eskumakin gozatzen gehitxu hau, eta etekina oingoan behatara dio, eskuma horri. Berriro tanto batera hurbildu zaio Iker Kimetzi. Ondo jotako eskuinkada izan da azkenekoa, pelotagilea jan egin du Zapiko. Ez du frontiseratzerik izan. Berdinketaren bila Kamiruaga. Zapiko. Sotaman Ozuts. Hemezortzina. Bai horre, ez du asmatu Sotaman horrekin gorkoan, Azken momentuan eskua gelditu egiten dugu bezala, gelditu, jotera doie, baina azken momentuan hor, txapapera do justen jako edo atxamar puntakin edo, behintza gorkoan ez dugu asmatu. Binakoa izan da lehen da biziko berdinketa. Bederatzinakoa bigarrena, marna egin dute hirugarren aldiz, eta laugarren berdinketa. Oraintxe markagailua erakusten ari zaiguna, hemezortzinakoa. Lau tanto egiten dituenak irabaziko du, bake txapelketa. Bihurrita egintzaio sakea, baita erresto ere Kamiruagari. Orain bai. Bai, oingoa sartu du ondo. Iker. Inork ez du arriskatu nahiko orain. Aurkariak utsegin dezala pentsatuko dute.
Zapiko. Pelota ona du min egiteko. Baita egin ere. Mandi, bai. Utxo. Erkikarri du ezkerra idez, Kamiruagak. Zapiko. Gotera jarri da orain Iker. Hora. Bai. Atera da. Zuloan sartu eta atera iaia pelotarik gabe gelditu ziren gaurko binipen. 19. Zapikok egin du. Bai, onja metik aurrera, garrantzi handiak ez pelota guztiek. Tanto guztiak garrantzitsua diz da pelota aldaketa, Zapikok. Hiru tanto jarraian egin ditu lehentxeago Ikerrek. Sakea berreskuratu du Kimetzek eta pelota eskatu epaileari. Bera erabiltzen ari den pilota. Helmuga gertu dute biek. Baina asko kostatzen ari zaie tantoak bukatzea. Sake ona da hau. Bai, ona. Ondo altzauta. Zapiko. Deja da, pera. Opari, larri. Hemeretzina. Gutxien egiten duenak irabaziko duela ematen du. Batere konfiantzari gabe botatako dejada. Bai hori azken momentuen. Okurru idakola sartzi, botatzie, ez dakit. Konfiantza gutzikin, da momentu ja erabakarri garrian gainera. Kamiruagaren sakea. Ondo erantzun dio Zapikok. Eman Kimetzek. Baita Ikerrek ere. Ezkerrez oso harro utzi du. Txokoan erraz iritsi da. Erki atzeratu du ezkerrez. Kimetzek aukera bukatzeko. Gainetik pasa nahi. Eraman hori ere. Hirugarrena jarraian. Hau ere lehengo toki beretsura. Eta utz hirugarrenean. Kamiruagak 20 eta 19. Aion Zapiko eman dio, tanto honetan ja beste martxatxu bet eman dio, solte da besoak egitxu hau eta moimin gehiago bindeu tanto ontan da bueno, beste tanto da gorrientzat. Estu eta larri dabiltza biak. Norberak asmatu baino gehiago. Auzokoak kale egin dezala. Kimetzek 5 tanto lortu ditu sakez. Azkena 15garrena lortzeko balio izan diona. Arrestona. Ezkerrez hariko da Kimetz. Kamiruaga. Dimakoak zabaldu. Bildu. Sopeloztarrak, baztertu egintzaio Kimetzi, aukera orain Ikerrentzat, ez du aprobetxatu. Altura eman Zapikok. Nekatuta behar dute biek ala biek. Ardua Sotamanora. Ozta txapa gainean, tanto. Tanto, bai. Bai, baztertu zaio inesteu asmatu behondo, nekea ja tanto ontan ere, asmatzeko ja Sotamano, baina baztertu indeuta, bueno, azkenien 21. tantua. 51 minutu oraintxe. Hiru tanto beharko lituzke Kamiruagak, bakarra aski du Kimetz Zapikok.
Txaloak Zapikorentzat azken tantoa izan daitekelakoan. Ezkerrez jarri da Kamiruaga, eraman du, baina tantoa agintzen hasiko da Kimetz. Ederra eman dio. Eman dio ederra, bai. Beste bat emateko aukera hirugarren kuadroan. Ez du asmatuen beste. Motre labur xamarra eman dio Ikerri. Jokaldi egiten ez da usartuko Kimetz. Atzera. Kamiruaga. Ezkerraren bila, baina eskubia sartu. Ikerrek, Zapiko. Ederra. Hor bukatu da. 22. Atzean pelotakada jota lortu du. Kimetz, Zapiko, 22 eta 53 minutuko iraupena izan duen partidua. Carmelo ez da goin mailako partida izan, baina hori hemendik gutxira azte egingo da eta palmaresean Motilla honen izena azalduko da. Hase da, final batean, askotan bakotxan dekon joku ez da behatarten, da, burrokatuen dabe bisek, ekin dabe, ikusti da opari lartxo bien artetik, bien partetik, eta, Kimetzek azkenin ikuste ja bezu hasi da hobeto ja soltetan, gehintxu hau, eta, ikusi da, azkenin, bere joku bat deu, baina, esan dozun bezalaz ez, eta partidu bikaina izan, eskulpanako jokatzeko. Baina, azkenien Kimetzek txapelketa ona indeu, eta azkenien babera lurtu dugu txapela aurrera tatea. Hemen txedator, Kimetz Zapiko, txopiska bat. Zorionak. Eskerrik asko. Ez da goi mailako finala izan, baina garaipena hor dago eta txapela zuretzat. Hasieratik hasi nez txarto, ez dut dominau, frontoian, ez dutxe demo naturea peloteari da ikusten da markadorean, justo, da txarto, enoa posik etxera. Frontoia aipatu duzu, behar bada estraño batzuk egiten zituela ematen zuen, ez zaude ohituta hemen jokatzen. Egia da, esan urtetan asko pelotea, da gero txarto ifini botera be, gero sake restoetan be airera sartxan itxenan pelote asko jauste zan, da txarto, konfiantza barik. Hala ere, txapela txera eramango duzu, pozik ez egindako partiduarekin, baina behar bada bihar esnatzen zarenean da ikusten duzunean, pentsatuko duzu, gaizke jokatuta irabaze bat, ondo jokatzen detenean. Zikeran hori, txapela, iribazi da pozik, hortik aldetik pozik. Zorionak. Eskerrik asko. Hortxe garaipena lortutako pilotariaren hitzak. Gaizki hasi da hasieratik, baina ondo bukatu du Marko Gailuari dagokionez, eta hemen bakeko emakume bat aipatuko dugu. Laura Liaño, en representación de Baqué, supongo que contenta con el ambiente que hay con los partidos, con la trayectoria, 30 años. 30 años de apuesta, 30 años de afición por lo nuestro y compromiso con lo de aquí. Y aquí se ve que, apoyar el deporte base y apoyar a lo de aquí es lo que, esta casa Cafés Baqué demuestra con el torneo en este caso, ¿no? Con 30 años de patrocinio. Enhorabuena a vosotros también. Eskerrik asko, agur. Laura Liaño, Cafés Baqueren izenean, saria banatzera doa, beste agintari guztiekin batera eta irudietan dituzuen, profesionalekin batera, Irusta, Elezkano bigarrena, eta Alexis Apraiz, hauek ere noizbait txapelketa honetan parte hartutakoak, Bizkaiko Federazioko presidentea, Jose Manuel Fuentes, Fernando Castro, eta abar, beraiek borobilduko dute Baqué txapelketako egun zoragarri hau. Hasieratik ikusi da, aipatu dugu, Carmelo ez zela gustorari Kimetz, eta gauza bera esan behar, bere aurkariari buruz, azpita bi zuzenxiago hasi da, baina ez batak ez besteak ez duten ondo jokatu. Hori da, zu esan duzun bezala, eta Zapiko bera esan dugu elkarrizketan, esan dugu partiduan zehar ez dagoela gozatu partidu osoan, opari lartxu bien partetik, eta burrokatu indabe lan injabila, baina gustora ez diezela aritu partidu osoan, ez? Aldiz nik uste kadetea, euren maia mandabila biok,
Nik uste partidua ondo jogatuta beren partetik, Markinarra bisek indabe lan ona, mano ondo jogaztu da bise, bakoitza bere armakin ez, baina nik uste partidu gehiago izan dela, ez. Bai Josu eta bai Aimarrek nik uste gozatu indabela pelotaz askolbe gehiago, eta partidua askolbe polita bat eta ona izan dela, ez. Zalantzarik gabe gainera, Josu Agirre Amaioak jaso du lehen da bizi txapeldun ordeari dagokion saria, eta ondoren Aimar Ibarloza txapelduna. Eta zuk aipatu duzuna, bakoitza bere armarekin, bakoitza bere terrenoan, pelota eskubiz bikain atzeratu du, gurutzatu du irudietan duzuen mutilonek, baina laugarren kuadrora sartzen zirenean, han jokaldiek egiteko duen abilezia erakutsi du, urte osoan bere aurrelari den Josu Agirre Amaioak. 16 pelotarik jokatu dute kadete mailako txapelketa, eta 2 markinar iritsi dira finalera, biek ezin irabazi, garaipena atzelariak lortu du, eta 11 tanto eginda, 18 eta 11 galduta, txapeldun ordea aipatu bezala Josu. Juvenilen mailako sariak orain, dalen Elezkaronen eskutik Iker Kamirua jaso du, eta buruari helduta ikusi dugu orain Patxi Zizkarren ondoan, hau ere ez da etxerago joango, gustora egindako partidarekin eta gainera txapelik gabe. Gainera, ikusita bisek bere maia ez dauen amon, gertu kindu bera betxapela, ez? Edo zeinek momentu baten alzuela partiduatara, eta nik uste azken txampa honetan, Zapiko luzetu dauela gehiago pelotea, eta azkenien horre ondala partidu, ez? Baina, partidu bete gazta izan, baina, finala beholan izaten dira askotan, da txapela aurten ere, urte batzuk bezala, dimara jugula, Hogeita 10. urtea bete dute lehen da biziko edizioa 1986an. Orduan final bakarra izan zen, Jon Bazetak irabazi zuen. Hementxe izan dira ura martxan jarri zuten Jesus García Ariño, Ricardo Entzuntza eta Patxi Salterain omenaldia egin diete 2 partiduen tartean, eta oraintxe denak batera jarriko dira argazkia ateratzeko. Carmelo Ariznabarreta, eskerrik asko, datorren urtean berriro hemen izateko esperantzan gaude, baina aurrez beste txapelketa batzuk ere antolatuko ditu Bizkaiko Federazioak, eta izango dugu elkarren berri. Ondo izan, Carmelo. Berdin, eskerrik asko. Zuei ere besterik ez, agur terdi, Durangoko Ezkurdi, Jai Alai pilota lekutik.